Tekagune da lanbide heziketako zuzendaritzatik asmatu dugune programa, zer enpresa txikia batez ere, ertainak eta txikia daukaten berrikuntza behar hori erantzuteko. Eta horretarako ikastetxe, lanbide heziketako ikastetxeak daukaten ezagutza eta medioak beraien esku jartzen ditugu eta baita irakasleak. Horixe da Tekgune egitasmoaren definizioa, baina proiektu hori kontzeptu konkretuetan gauzatzen da. Berrikuntza, lehiakortasuna, transferentzia teknologikoa. Hori lortzeko enpresa txiki edo ertain batek elkarlana behar du, eta Tekgunek zerbitzu hori eskaintzen dio. Badaramazkigu urte batzuk, ez bakarri formakuntza eta ikasle ez hornitzen, baita ere zerbitzuak eta zerbitzu teknologikoak ematen enpresa hauei. Aurretik dauzkagu Boierri, Giga, edo Zerrear, edo DNFs, edo horrelako programak, azkenekoa, iaskoa, asmaola. Programa guztiak oso ondo baloratuak izan dira, bai OCDE aldetik eta baita ere Komisio Europerratik. Eta hori animatu gaitu, Tekagune programa zabaltzera eta piloto horiek bihurtzea programa sendo batean, non lau esparru martxan jartzitugu aurten. Fabrikazioa, tren industria, automozioa eta energia. Lau esparru edo alor estrategiko hauetan egituratu da Tekgune. Nola lan egiten den eta proiektuak zer eman dezakeen ulertzeko adibide batzuk erakutsiko dizkizuegu jarraian. Eta hasteko Bizkaiara joango gara, Portugaletera hain zuzen. Baina eskala txiki bat egingo dugu Suitzan, Genevan dagoen CERN-en. Partikula azeleragailuak erabiltzen dituztean, unibertsuaren jatorria eta etorkizuna bezalako galdera handien erantzunaren bila. Oinarrizko partikulak argiaren abiaduran ipintzen dituzte, eta elkarren arteko talkak aztertu. Horretarako, elektroimanak erabiltzen dituzte. Portugaleteko Antek enpresan elektroimanak egiten dituzte. CERN-en hornitzaile izanak dira, baina hauek txikiagoak dira. Alemaniako partikula azeleragailu baterako dira, osasunaren inguruko ikerketak egiten dituen zentro baterako. Erabilera hori duen elektroiman batek oso zehatza izan behar du, eta hori zaindu behar da fabrikazio prozesu osoan, adibidez ikusten duzuen arilketa edo bobinatuan. Eta baita lehenago ere. Funtzio isolatzailea duten beira zuntzezko pieza hauen gainean egiten da arilketa, eta pieza zehatz mekanizatzea ezinbestekoa da. Baina beira zuntza zaila da mekanizatzen, ez da metala, ez da egurra ere. Irtenbide baten bila, Elgoibarko Makina Erremintaren Institutura jo zuten bizkaitarrek. Bai, fibra lantzeko egurreko industriak askoz esperientzia gehiagoak metaliko baina, bai, fibran estrukturagatik. Arazoa da tolerantzitan, bai, ba egurrak beste dimentsio batutan erabiltzen dela eta metalien aldiz bai erabiltzen du zentesima eta mikratan, bai? Eta pieza honen arazoa da, ba bi aurpegi hau zulo hauekiko egon berde dela simetrikoki, bai, paralelo eta gero hemengo loditasun edo espesorie, bai, bi zentesimatan sartu berda. Beira zuntza egurra bezain biguna da, baina kasu honetan, partikula azeleragailu baterako isolatzaile funtzioa betetzeko metalaren zehaztasuna eskatzen zaio. Eta horregatik, diamantezko puntekin mekanizatu dute pieza. ¿Cuál es un poco la razón de la precisión de esta? Zein den pieza hauen zehaztasunaren arrazoia? Eremu magnetikoaren kalitatea ari eroalearen posizioak emango digulako. Izan ere, hau iman baten osagaia da, iman batean doa, hau bezalako batean. Hau moztu dugun iman bat da. Partikulak odiaren barrutik joango dira, ia argiaren abiaduran, ari lauek sortzen duten eremu magnetikoan. Erditik, ez? Bai, erditik. Arila hauek sartzen ditugu eremu magnetikoak sortzeko. Eta eremu magnetiko horrek kargatutako partikula horietan eragingo du eta gidatu egingo ditu edo posizioa zuzendu. Nahi duguna da partikulak odiaren erditik bideratu. Horregatik behar da zehaztasuna. Hala da.
Fabrikazioaren arloko Tekngune proiektuaren adibide bat izan da hau. Makina Erremintaren Institutuan eta fabrikazioaren arloan jarraitzen dugu. Beste kasu honetan, makina baten ahalmena handitu dute. Fresagailu bati torneatzeko gaitasuna gehitu diote, mugatua bada ere. Gaur egun badaude makinak, era hontako makina multiprozeso deritzon makina badaude, kostu oso handia daukate, ordan guk egin duguna da, fresagailu bat, hiruarretzetako fresagailu hau, kostu handia ez daukan makina honi, eman ahalmen hori aldaketa batzuk eginaz. Eta ze pieza da hau? Hau da elektrodo bat egiteko, bai? Eta pixkatu lertzeko, hau da txupatxuz makila bat bezala, eta txupatxuz makila honi goxokia jarri bertza jo. Eta goxokia hau lotzeko, posible da hemen, ari bat atera, adibidez hemen ikusten da bezala, eta ari hau posiblea makina honetan egite eta gainera elektrodu bera ere. Da, orain hau egingo dugu, ezta? Hori da. Lehen da bizi torneatu eta gero fresatu. Fresatu. Pieza txikientzat eta serie txikientzat, fresaketa berarekin, nahikoa litzateke, eragiketa hauek burutzeko torneak eta makina erosi beharrean. Bueno, martxan jarriko dugu, Igor. Hori da. Bueno, nahi duzunean. Fresagailuetan erreminta da mugitzen dena eta tornuetan berriz pieza. Hala, elektrodoa edo burua egiteko makina bakarra erabiliko da orain. Txupatxuz makilaren aria tornuak egingo du eta elektrodoaren punta karratua fresagailuak. Bi pausotan burutuko da mekanizazioa, makina aldatzen ibili gabe. Ikertu eta konpondu behar izan dituzten arazoak izan dira, besteak beste, ea fresagailuaren burua, torneak eta indarrak jasateko gaizen, erremintak nola muntatu edo piezei nola heldu. Proiektu honetan parte hartu dute Makina Erremintaren Institutuak, Fagorrek, elektronika arloan, Periortz enpresak azken erabiltzaile moduan, eta Kondiak makina garatzeko lanean. Azkenean, IMH-rekin urte asko dara matzako elkarlanean berrikuntz proiektutan eta guretzako oso aberatsa da horrelako ikasketa zentru bat hemen Elgoibarren hain gertu egotea. Ikasteko edota elkarrekin egin ditugun proiektuak gizarteari aurkezteko. Enpresak normalean aukerak ikusten dituzte, baina mugak edo gabezia dauzkate baliabide aldetik, denbora aldetik, edo dauzkate makinak dauzkate produkzioan eta ezin dute gelditu probak egiteko eta bar, eta guzti hori gu eskaintzen diogu lanbide eziketatik, gure ekipoak ordu jakin batzuetan libre daude prototipoak edo probak egiteko, gure irakasleak formakuntza oso sakona daukate eta lagundu dezakete baita ere esparru berrietan sartzen eta finantziazioa edo horrelako programa batean sartu beharrean badute programa aurrera eramateko horre ere esperientzia daukagu laguntzeko enpresei eskaerak modu egokian egiten. Automobilgintzaren etorkizuna omen dira ibilgailu elektrikoak, baina arazo batzuei irtenbidea aurkitu behartzaile oraindik. Lehen egitekoa autonomia handitzea da. Iraupen luzeko bateriak datozen bitartean konponbide egokia izan daiteke hau. Ranch Extender du izena, eta kotxe elektriko bati errekuntza motor bat integratzean datza. Bateria elektrikoa agortzen denean ibiltzen jarrai dezan. Nolabait, ezagutzen ditugun auto hibridoak bezalakoa, baina kontrako norabidean. Ibilgailu elektrikoa da hau, ez da? Ibilgailua guztiz elektrikoa da. Elektrik, hau etorkizuna. Etorkizuna dinote eta gu oraindikan etorkizuna hobetzen gabiltza. Hobetzen, ez da hemen motor elektrikoa bai. Eta hor zuek egiten bai. Ari zareten hobekuntza hori, ez da? Hobekuntza. Zertan datza hobekuntza hori, hendika? Bai, bueno, hemen... Nondik ikusiko dugu, hemendik edo atzeko partetik? Atzeko partetik ikusiko dugu, akaso hobeto. Eta bueno, hemen ikusten dugun azken finean da gasolinazko motor bat, akoplatuta dago elektrizitatea sortzen duen generadore bati,
Orduan, kotxe elektrikoa, bateria gabe edo energia gabe gelditzen zaigunean, ba, motora martxan jartzen da, eta azkenean karga. Luzatu goroke, beraz, gure autonomia asko luzatuko zen. Etorkizunan ez dira kotxeak horrelakoak izan, horrelako motore ikarria batekin. Hau, demokar bat, esaten diogu, eta bueno, hau frogatan gabiltza, hau gero guztiz integraturik egongo litzateke autoa. Aurreko aldean. Hori da, hori da. Ez genduke zer ikusiko, auto normal bat izango litzateke. En este caso, el objetivo era integrar un... Kasu honetan, furgoneta elektriko batean Rage Extender bat egokitzea zen helburua. Fagor Ederlanek eta Fagor Automozio enpresak Lotusekin batera garatu duten Range Extenderra. Lanbidezik eta zentroek eta unibertsitateak, Aretxabaleta eta Lanbide Eskolak eta Mondragon Unibertsitateak egin dutena da egokitzapen mekanikoa. Eta gero, emaitza osoaren testak egin ditu MEKak, Elgoibarren duen proba bankuan. El centro MEKa del Elgoibar en su banco de potencia. Energiaz beteta bukatuko dugu tekngune egitasmoa erakusteko adibide sorta. U3, eguzki panelez osatutako zuhaitza da. Xavier Arenaza arkitektoak izan zuen ideia, eta hazi hori zuhaitz sendo bihurtzen lagundu diote Usurbilgo Lanbide Eskolan. Zuhaitzaren idea zen, kontzeptu berri bat hirietan energia sortzeko, eta orduan planteatu zen oso sistema polibalentea hazi daitekena edo murriztu daitekena erabileraren arabera. Eta, pixka bat hemen ikusten duguna da, izango litzateke estruktura jasaten duena pixka indarra eta haizearen eta pixka kanpoko... Euskarria, adarrak esango dugu, ez da? Eta honen baitan egongo da, bai, alde batetik plaka fotovoltaika bat energia produzitzen duena, eta azpik aldetik eukiko ditu LED batzuk, argiteria eta holako gauza, pixka... Energia metatu egingo du? Ez, kasu honetan, kontzeptua da energia asko produzitzea. Orduan, produzitzen duen energia guzti hori, haina handia da, ez dakala zentzurik bakarrik argiteriaren zako erabiltzea. Orduan, kontzeptua da energia hori saldu edo aldameneko instalazio batean erabili, eta gero gauean, pentsatu dago instalatzeko giro urbano batean, ez da? Orduan, erabilera bat eman gauetan, adibidez, ledarekin argiteria emateko. Eta azken finean elkarlan bada. Berak, guk berari lagundu egiten diogu, eta berak guri laguntzen digu, beraien ezagutza edo pixka bat, gero guk, bai, engelan erabilia izateko.